tokia egin dizken ezein lokaletako baritxo kondutan. Ia pastola ditu, batetik musika aldien eta bestetik sare soziala ditu. Musika aldetik, tabernaxei, lakitxo Spotify bezala, bere nahi kantu jartzen, listak sortu, eta hor, lakizualitak kantu sartu. Bueno, esan duzte tegin pasau, taberna eta Amairula kupera gutxi zuen eusten kantu eskatzea Amairue gozare erantzun Andres Amatia. Eta ekin jarri zitien zuen eusten kantu hori. Abitatxatek hori ja egiten guzti. Garra, oizolana eta herri ondasuna eguntzatzi, Eta hori lortzeko, garbi ikuste duena da, erabakarra tokian tokiko buru jabatza lortzien. Eta kasu honetan, urola erdiko erantzen ari, buru jabatza lortzeko ideia horren inguruen, eta energia buru jabatza eta teknologiko ere bai. Eta hori aurrean bateko, martxan dugu traktore txiki bat egiteko egitasmoa, gure kontsumo elkarteko zarritarra. Eta horren berri pixke eso, alezen emango du. ¿Y qué es Open Source? Bueno, pues es volverse colaborativos, es pues, pensar que lo que ha conseguido uno, el trabajo de uno, puede valer para muchos o para todos, y que esa es la forma real de encontrar la soberanía tecnológica, energética, alimenticia, con la colaboración y el esfuerzo. Bizinen mozatiken bide organikoak aktibeula eta leku antropologiko eta bultatzea da. Zinako piezak errekuperatu, bertako materiala eta artizauekin berriak sortu eta inguruko loreekin apaintzea. Eta, sare sozialetan eta interneten, Elkarte hau 2008ko udazkenien sortu zen hemen Azpeitin eta herritar ezberdinez osatu da. Eta gure helburue da gaur egun bizi ditugun area ardatz batzuetan erremonti guztien aurrien eta egungo egoera sozioekonomiko gehienak izartu sortu ditu arazo eta bidegabekeritei aurre ditu. Eta lau ekintza motekin. Proiektu desberdinen lazko martxan jarrita. Batzuk Sakarar kanpamentuetan die eta bestiek eta gero bertako ospital batea hiruhilien behin behar dituzten sendagaien bidalkeria egiten. Gero gudaran, handik etortzeien umiek harrera familietan hartzen ditugu. Bai? Eta bueno, talde biki bat gehala, zuen naia, eta zer da hori da? Bueno, gure helburu nagusia da ekintzailetasun kulturien zabaltzea. Gaurtako gaur bezalako tonalita bildu. Ikusi nahi duzulot lortu horretako mugimenduekin, nahi honar lortu proiektu eta ekintzailean sare soziala bezala sortzien, eta besteile azkenik asko lortu diren eta haber lortu martu. Esan bezala, eta gano gogoratzeko nun aurki gaitzak zuen urolab.eu